Bai? Bueno, arratzaldeon guztioi, Mondrolingoaren izenean eskorrik asko etortzeagatik, honako hau hitzaldia egingo dugun honetara. Bai. Mondrolingoan, hasi ginen esmatzen olako zikulau paketol, egin dugu hainbat gauza, ez? Egin dugu, bueno, Kepa Junquerarekin, Iñaki Perurena, Iñaki Urbizu, Berritxarra, Gizarro Andrés, gero dago beste historia bat Sendi Txeldrenekin, eta egin nahi genuen gauza bat Alberto eta Xabierrekin, ez? Ginen bat gauza bat ikusteko jendeari nolabait horizontea zabaltzeko. Hau da, gu ikusten genuen, gure ikusmundutik, nolabait zabaldu egin da, orain gizartean, kriston joera nolabait hacia el milagro fácil. Hau da, ikasi ingelesa 2 astetan, argaldu 20 kilo hilabete batean, egin maratoi bat 2 hilabetetan, eta hor nolabait hasi daia zirimiri bezala jendeen artean hori bustitzen, ez? Eta nolabait esfuerzoaren konzeptua galdu egin da. Eta, hori balorian jartzeko, bazkatu benion, Albertori eta Xabierri hori horretaz nolabait nola ikusten zuten, ez? Horretarako, kontatzen dugu Gorka Xabierrekin, Gorka Xabier egin du emazue zeremoniaz, pizkat asmoa da zabaltzea elkarrizketa bat Xabi eta Albertorekin, eta nolabait ikusi ze ikuspuntuk dakaten hauek kirola, prestakuntza, esforzoa eta horrek nola beratzen dute bere ohiko ohituretan, ez? Mendia prestatzeko, edo korrika egiteko, edo nolabait bizitzan. Asmoa da gero bukaeran egiteaka, bate galderak egiteko, bai? Eta, nolabait hau izan nahi du zerbait apala, hau da. Haiek egitetu bitartean, bate, baimaka zalantza bat, eskatzeko mikrofonoa eta galdera egiteko. Ados? Horrela, disfrutatzen da. Gorka, zuetzako dira. Arratxalde ondaroi, Joseba, igual iba noia, zuk esan dozu dana. Esan bezala, Xabier Leibar eta Alberto Iñorrategi, aurrekoan Bilbon egon ginen, 3 gainera eta antzerako saio baten, eta oso gustora egon ginen, oso natural irten zandana, galderak egon ziren, eta nik ustot, itzaldizak irauten da bitartean be, norbaitek galderaren bat izango balu gai konkretu baten inguruan, eta momentu horretan lantzen ari garen gai konkretu baten inguruan, honena izango da, momentu horretan bertan galdetzea. Xabier Leibar eta Alberto Iñorrategi, Xabier Leibar aurkeztuko dizuet lehenengo, Basque Team Fundazioaren bultzatzaileetako bat, Euskadin errendimentu altuko kirol sustatzailea eta kirolari askoren medikua bebai, lehen mailako kirolariak, asko olimpiar jokoetan parte hartutakoak, eta kirol medikuntzan espezialista zara, aurrekoan esaten gendu, bokazioz eta pasioz, gainera bizituzula zure lanbidea, unibertsitatean irakasle, masterretan irakasle baita ere, eta, zerbitzu biomedikoen arduraduna, Basque Team Fundazioan ere izandakoa, eta Sara uste dut, orain arte, utziko dugu. Beste espezialidade bat, eta nik uste horrek bai interesa piztuko duela, nutrizionista zara, eta elikadurak eta kirolak duten garrantzia ere uztartzen ahaleginduko gara, eta Sara, bereziki. Eta beste ez dakik zer zaren, baina gauza asko, eta hortaz, azteko txalobero bat esatuko, eta hola berotzen fangoa ere. Eta Alberto Iñorrategi, ni jetzat saiagoa da Alberto aurkestea, Xabier aurkestea baino. Aretxabaletarra, nire moduan, 1998an jaiotakoa, himalayista ospetsua, alpinista ospetsua, gaur egun honenen artean, ez dakizen bat honenen artean, top 10, 15 edo 5, baina honenen artean bai. Hasieran
anaiarekin batera, Felizekin batera menditontor ugari egin zituzten, eta gaur egun soka lagun ditu bereziki Mikel Zabalza eta Juan Vallejo, eta haiekin egin ditu 11 espedizio. Aspaldian ezaguna edo asko entzun da Gasenbrun bin egin zuten erreskatea, Valerio Anobatze italiarra erreskatatu zutelako, baina hori pizka bat medioetan agertu da, eta badaki berari gehiagi esaiola gustatzen hortaz hitz egitea, eta nik esan beharra daukat, ni gaztea nintzenien, Aretxabaletan, Durana kalien, elkartzen gineela herri osua, bera eta Felix Iñurrategi ongitorriak egiteko. Eta oraindik, memoria hortan, Aretxabaletako kolektiboan buruan daukagoela, eta horrepe bai, nigan nolabaiteko errespetua eragiten doz. Alberto Iñurrategi, ez dut uste beste aurkezpeni merezi duenik, beraren txabe txalo berbat. Eta hori esan da, Kikei esatu gotzau bideoa sartzeko, edo Xabier, zuk esan behar duzu zerbait? Bideoa baino lehenago gauzatxo bat dakar. Goi mailako kirola aipatzen dugu eta referentzia horixe da, naiz eta gero beste arraikako kontu lan dezakegu. Badago horako banalizazio bat, eta numeroak oso adierazgarriak dira. Hau da, nik igande arratzaldetan batzuetan entzuten dut irratian, ez dakit ze jugadorez, ez dakit ze klubekoa, nik Osasunaren artekoa naiz, mediko bezala ez dago gaizki, ez da 70%. Eta nik 70% aipatzen dutenean pentsatzen dut ospitalean dagoela. Ez dagoela futbola egiten. Hau da, guk goi mailan oso numero txikiak ditugu. Egia da, badaudela kirol praktika ezberdinak. Eta batzuek helburu bezala daukate, ondo pasa, bere markak hobetu, edo nire kuadrilako bat bezala entrenamenduak egin, ostiral gabetan kuadrilarekin afatzea goteko. Hori ere kirol mota berezi bada. Orduan, ehundeko horietan ez dugu hankasa. Eta adibide bat ikusiko dugu pelikula txikioak. And once he looks up and sees that banner, it's going to be a battle. He's going to his arms. Avuti's going to his arms and he's trying to close the gap. We got about a little bit less than a quarter mile to go. And I'll throw it to you, Tony. Gareem is not slowing down, but here comes Avuti. One of the great finishes, another great finish in Chicago. Gareem, Avuti coming, Avuti even. Gauzak ondo egin da, hobetu dezakegu, hau da, bigarrena iritsi da, nik ez dut ezago, nor iritsi da bigarren, barakit, hori hogein dela urteko maratoi bat izan zen, Chicagoko maratoia, bat jadanik 2 aldiz munduko txapeldunak izan zen maratoian, eta nik nahi dut jendeari erakutsi, ikusarazi, notizio egoki batekin, bereziki entrenadore egoki batekin, hidratazioarekin, arropa bereziarekin, planifikazioarekin, emaitza hori oso erraiza aldatzen da. Hau da, kirol munduan momentu honetan, Euskal Herrian badaukagu, Inez Gasteizen, beste bat Bilbon, Tafatak ere bai, hau da, badaukagu prestatzaile jantziak eta beste batzuk esperientzia handikoak. Badaukagu nutizioan jendea ditua, kirol nutizioan jendea ditua.
Eta aurreko astean, aipatzen genuen Bilbon, datorren hilabetean badaukagula izango dugula urte guzti, azteneko urteetan bezala, Behobia Donostiko froga. Eta gauzak ez antolamenduak beste helburu batzuk ditu, ez bakarra ekonomikoak, baita ere klub potente bat dauka Donostin, baino jendea ez dela behar bezala preparatzen. Eta tamalez emaitza okerrak hortxe daude. Hortan, pixka bat hemen ideia da, beharrezkoa dela preparazio berezi bat, behar dela metodo bat, behar dela denbora. Beste bizitzako beste ataletan bezala, baita ere hizkuntzak ikasteko denbora behar dela. Eta niri bildura handia ematen dit, datorren hilabetean, asteburu horretan, egoiz sargori bat sartzea Donostiko inguru horretan, eta berriro ere jende guztia beltzez jantzia teatzea, eta baten batek beste beroaren kolpe bat jasatea. Hori da pixka bat sartzeko. Kirola txarra da? Ez, kirola ona da, oso ona da, baina badaukagu rekursoak ondo egiteko. Zergatik ez gera gai gauz guzti joiek ondo egiteko, ez dakit nahi hortxe gelditzen zain nire zalantza. Bueno, taldean, eta eskerrik asko, guztioi, guztioi. Bueno, nik apurba Xabierren aritik, ez, uste dute galdera bera mendira bez zuzendu leikela, ez? Prestaketa egoki batek, entrenamentu egoki batek aldatu alda, mendira begira bilatu gurogenaren emaitza. Ez dut, bueno, mendisa uste dut oso orokorra dela, nik, bueno, Himalaismora ekarri gura neuke apur bat gaurko nik aporta honekena batez azken urte honetan hortan ibilina zelako ez, eta bueno, bai uste dut gaur egun bintzat iritzi hola orokorrien Himalaismoa mendizaletasunaren gurenaren espresio moduen hartzen dara ez, eta ulertezin egiteat hori, bueno, gizarki nola zabalduta egonik ondiome 8.000-akotan afizionagoa dan horri zela kostatze jakon hainbeste esaldi berien entrenamentua eta mendixak batera izan alizatia, ez? Kusurra da bezalike, baina askotan esan izan dut 8.000-ara doian mendizale geixenak, Behobia Donosti pruebara doian edozein baino gutxiago entrenatzen dagoela. Eta niri horrek betik atentzioa emonduz. Egisa da, eta bueno, guztiok entzungo zegoen gainera, bueno, Himalaiztiak badituela, bere rekursuak, ez hori justifiketako. Betik esaten da guria kirol diferentia dela, ez? Ez dagoela zer ikusirik gainontzeko kirolekin. Azkenin arriskuen ibiltze horre, elkartasuna sendotzen dauela, eta golako argumentario nahiko zabaldua, ez? Baina kontua da, Himalaismoa berabe, esan duke gerota, Himalaismoa edo mendizali Himalaian gerota lehiakorra badala, ez? Ikusi baino ez dau, ze afana daukoen lehenenguak izaten, eta, lehenengoak ezin bagare izen, gaztienak izeten, edo sarrenak, edo lehenengo itxua, edo protesizakin igoten dagoen lehenengoa, ez? Azken baten, Himalaia bihurtu dugu erronka absurdo eta zentzubako erronken jomuga moduen, ez? Eta, niri hori benetan kuriosu egiteat, ez? Esango neuke, ni behintzat bizidotenagatik mendikua ez, gure kirolonek ez daukola kontraesanik edo ez daukola, ez dakit, eukileiken
erromantizismo puntu hori galtzeko arriskurik gauzak entrenamentu egoki batekin itxiagatik, ez? Azken baten hemen ez da kontua gogo edukotenen aldapa gogor batigo edo eta, hankak harin zamar sentikitu noten dien korrika saio bat itxia, ez? Entrenamentua uste hori baino askozaz, kontu komplikaba badala, ez? Ezagutza bat bieda eta uste dut, mendiko lana olako planteamentu batekin itxendanien batetik gure kirolo helburuetan be gorago joteko aukeria emuten duzkuk, baina bestalde eta batez be uste dut mendiko praktika hau askozaz modu seguruago baten eta osasungarri baten itxeko aukeria bideratzen dagoela. Kontua ez da alpinismoa azkenien badakiko ez dala gailurrera iristia, ez? Alpinismoen benetan baloria daukonak kirol ikuspegi batetik bintzat, hain zuzen beda, nundik eta zela igoten da, ez? Benetan bidiak hartzen daue importantzia, ez? Bide hori itxeko erabiltzen duen estiluak hartzen da garrantzia eta oso importantia betzetajat hori garbi eukitia, ze azken baten horrek emuten duzku, falta egiten duzkun entrenamentuaren zehaztasuna, ez? Horren arabera prestatu diko belako. Oso zabaldua dau gizartien helburuak norberaren gaitasunaren arabera finkatu bidien idea hori, ez? Eta ni justo, hemen sarrerakoen aipatzen egon Xabierrekin, ni justo kontrako aldetik ikusten dutela, ez? Guk helburua jartzen baitugu gure kapazidadien arabera beti mantenduko gare maila berien, ez? Hortaz horri buelta egun eta esan ez, helburua jarri baitut nire gaitasunen gainetik. Horrek eskatzen dauena da, gero norberen gaitasunak horra egokitzia, ez? Eta hor dator entrenamentua, eta hor dator teknifikazioa, eta hor dator disiplina, zaintza, esfortzua eta eguneroko lana, ez? Baina bai uste dut, hori dala bidia eta ez bakarrik helburuak lortzeko, baizik eta helburuak lortzeko bide horretan, hanik eta mini gutxien hartu barik ibiliak izateko, ez? Gure kasuen, gure kirol honetan, arriskuaren osagai hori behor dau, oso osagai interesgarria da, baina ezin jo gaztu arriskuaren konsekuentziak izugarriak izalik ezela, ez? Hortaz, nik uste dute gaur egune Himalaia edo Mont Blanc edo Pirinioetak edozein mendiren inguruan entrenamentua ez dala bierrezko izatia, uste dut gaur egun ezin jala hori argumentu tajuzkokin behintzat ezin jala eutzi, ez? Eta, hori izan da... Planteatu duzu, entrenamentua, prestaketa fizikoaren garantzia, Xabier pauta nagusiak, Xabier merezi dau, epatu duzulako Behobia Donostia. Behobia Donostian aurrean hemen seguro dauzela asko joateko asmoaz, eta agian ze pauta jarraitu behar dira, edo mendira, Xabier eta Alberto aspaldi esantzen zari, 20 bat urte badira ja zu bere mediko zarela eta horren bagakitu du bai berak zela prestatzen dituen, ez? Zentzuk dira pauta nagusi hori? Badago hitz bat azpilan da, gauza zentzu zegitea. Ez dakit bat mendagoen eta datorren hilabetean Behobian egongoan irteeran, baino lanak eginak egon behar dira. Hau da, hilabete batzuk behar dira, jarrezagun 3 bat hilabete behar direla. Baina nik ez dut aipatu nahi Behobia. Behobia jai egun bada. Bertako inguruan nio jartzora naiz, eta inguru haietan, azkeneko urtetan hori jai egun bada oinarriz. Egin behar dana da beste bizitzaren beste abiapuntu askotan, beste eremu askotan, gauza zentzuz egin. Alberto aipatu duen bezala, esfuerzoa ere beharrezkoa da. Hau da, nik badakit gaintxurizketa edo ate horreta igotzeko
sufritu egin behar dela. Badakit denak nire gure gailurra igo, batzuk ordu bat eta minuto batean edo gutxiago, eta beste batzuk bi ordutan. Norbeak dauka bere muga ez. Guk aipatzen genuen gure lan filosofian, norberari dagokion kirola eta maila. Ez bakarra maila, kirola ere bai. Badira, gorputz itxura batzuk egokiak direnak kirol batzuetarako eta beste batzuk beste batzuetarako. Berriro aipatu behar da. Badaukagu momentu honetan gure gizartean kirola eratu dago. Guk daukagu Espainiako biztanleko aldetikan ehuneko 4.7 gutxi gora bera, eta azkeneko joku olimpikotan, elkargoko partaidetza joku olimpikotan, izan da gutxi gora bera ehuneko 9, bikoiztu egiten dugu. Eta hori ez dago administrazioaren diruetan oinarrituta, baizik gizarteak nola inguratzen den kiroletara. Ondo ikusia dago. Eta nik uste dut momentu honetan egin behar bakoitzari bere maila jarri. Ez erokerietan sartu. Hau da, berriro ere beharteatzen da, baina datorren hilabetean azkeneko egunetan daukagu gune berean. Cross importante bat, Donostiko maratoia eta Bilboko kaiako 11 kilometroko karrera, egun berean. Eta kolkoaino daude, kolkoaino egongo dira. Hau da, jendea egon badago. Beste aldetikan, aipagarria da baita ere kanpoko jendea etortzen denean honen, beti onertzen dura, jendeak inguraketa oso proaktiboa daukara. Naiz eta azken putzegon jendearen hemen kontzeptu hori ez da hain gogorra. Nik kanpoa joten izenean, kaso batzutan ikusten duzu jendeari emaitza txarretan edo egoera kaskarretan mespreziatzen. Ez, kirola egin behar da normoduan, norbeak adakapene baina. Hor daukagu gure urrungo dema, jakin nun gauden eta ze egin behar dugu. Eta gero, Alberto gaimatu duen bezala, saiatu, baino zentzuz. Baina pauta horietan, esfortzu froga, derrigorrez egin behar direnak, bestela Agian ez dira egin behar guk egiten dugun frogak. Guk gaitasuna eta egokitasuna ezberdin egiten dugu. Nik uste dut oso konbenigarria dara gaitasun frogak egitea, gaitasun medikoaren frogak egitea. Ez dira oso froga komplikatuak. Eta horren gainean eraiki prestakuntza. Eta horretarako berriro errepekatu behar, nik Gasteizeko Inefeko irakasgai izan naiz, eta nahiko exigentia. Tokatzen zizaitarako gai medikoak, baina profesional horak atea dira. Medikan kanporako tendentzean ikusten duzunean jendea, oazatzea, hemen badaukagula korpus akademiko on bat, zergatik ez erabil. Beste guztetan seguro, teknikan, medikuntzan, beste kontuetan erabiltzen dugula korpus horiek. Zergatik ez. Eta gero denboarekin. Eta beti esforzuaren filosofia. Zaila da maratoi bat egitea, zaila da behoria bat egitea, baina zaila da mendian ibiltzea edo Pirineoak zeharkatzea, Kataluniatik honea, hori ere gogorra da, eta horretarako prestakuntza behar da, eta esfortzua behar da, eta denbora behar da. Zuzeko Alberto adibidez, nola prestatzen duzu zure espedizio bat? Zein da jarraitzen duzu pauta, entrenamentu eta lana, zelako izaten du? Bueno, uste, lehen aurreratu duten moduen, ezinbestekoa da helburu bat garbi edukitzea, ez? Eta helburu horrek batetik bideratzen dutzu motivazioa, helburuari zaila da, ez? Burua disiplina batera lotu eta eguneroko lan bati hasteko. Hortaz, lehenengo ilusioa piztu dira, hortarako helburuak bidea. Egisa da, zenbat eta forma hobien egon, eta teknika maila hobia eduki,
helburuak izalik ez motibagarriak edo ezain motibagarriak ez. Baina entrenamentu bati heltzeko ezinbesteko helburua da. Gero, mendixen oso zabalduta dago, ez? Aipatzen hemen argumentari horretan, ni neure burua ondo ezauketan dut eta badakit zer datorkidan ondo eta zer gaizki eta ni neure kontura ikendotenarekin nahikua dut. Edo, bueno, jente asko esaten da, mendira jateko, zetako inbio korrika mendira jateko, gero motxila astunakin ezin bada korrika egin, ez? Bada solako zenbait kontzeptu, bueno, mendizalia bintzat nahaztu iken dituenak, ez? Eta uste dut, orokorrien kirolari asko nahazten da, eta gaur egun geixau, interneten danetik bilatzen dalako, eta internetekuakin nahiko espada, taberna jetxi, eta taberna bizilagunarekin zenituen lau kontzeptu horri, erabat galdu ikendi, ez? Hortaz, nik uste dut, ezinbestekoa dela pauta orokorrak moduen, ni ez doke kompetentziek hortak hemen Xavier dau, baina lehenengo jakin bio, helburu euki eta jakin bio nun gazen, zela gazen, ez? Test batin, probatxo batin, analitika batin, ez da inbier 6 hilabetero, ez da inbier igual urtero, segun ze mailan jokatu guruen, baina joagintzak kontrol bat eduen, ez? Jakin osasun aldetik zela gazen. Eta joanik uste dut helburuak pretenzioso xamarrak badie bintzat, ez dakit, beste arlo askotan ez du beste begiratzen 80 euro edo 100 euro gastatzi nahi ez hemen benetan kirola guretzatan importantia bada, indeigun ez, esfortzutxo bat eta norbeti profesional bati dirutxo bat bada, ez plangintza orokor bat espada pauta batzu markau eta nundinora joan bideuen jakin behigun, ez? Eta hortaz, nik uste dut, batetik horrek ekartzen duzkula askozaz modu osasungarri baten kirolaikia, eta bestalde, kontzientzia tranquil daukoela hoberatzen. Ni bintzat nire esperientziak ala erakutsi duz. Ni hoberatzen zenien, ni badakit, egun hortan inbineuna indotela. Ni gogoratzen dut, gala 25 urteta ze tonto pasadak hartzen dituen, neure kontura, entzaldik zenbat eta izarde gehiago datara, orduin eta hobeko sala, eta ala eta guztiz hobera joan, eta zalantzakin benetan lana ondoin janeuken edo ez. Ez hortaz horrek, emuten dutzu alako lasaitasun bat. Baina ezke gero, sekulako betetasuna beba, gauzak planifikatuta eken dienien, horrek progresibidade badakar, hobekuntza badakar, eta niri gertatzen jaten moduen guzti pasoko jatzuen, hobekuntzak nabaritzen dituen momentuen, torten da horako gorakada bat, eta hurrengo egunerako, injarrak berriro, nik uste dut freskatu iken dira, ez. Hortaz, nik ikusten dut, badakite hori, ez da erresa, jentiaren buruen sartzia, sortzuko apaga, zapatillak bezke dirutza, barixo dago, eta ondion, kirole zerbitzu batera joan, eta entrenamentu planifikatu baten eskari ikia, baina, nik uste dut, igual gaizki utxuna zelako da, baina bai uste dut, oso interesgarri zidana, oso. Eta hori, izerdi erdixatara eta lo hobeto eta progresibidade gehiago lortzen da, duda barik. Teknologia, kirolera aplikatuta, gero eta teknologia hobea, erropa teknikoak, zapatilla bereziak, zenbaten hobetuko daue maratoilari baten lana, adibidez? Bueno, badia, ikerranak horretan, ez dakit zehaztasun daukaten, baina aipatu dugu teknologia, aipatu dugu biologiaren laguntza o entrenamentuarena, baitaren medikoarena. Orain dela 4 urte edo, Tolosan egin zuten apostu bat, bi harri jasotzaileek. Eta oso froga gogorra izan zen,
Eta ni oso arlo esaten dut, bi Alejandro Zaleuren atzean zedura bi ekipo tekniko goi mailakoak. Kirolari olimpikoarenak, hau da, baserritarrak ziren, gure herri kirolak dira, eta onartu zuten bere hobekuntzareko behar-beharrezkoa da, laktikoak egitea, eraman zuten unjakat, horako gauza beti teknologiaren artetik. Azkenik, xoxak ere bazeuden partean, eta importantea zen emaitzak lortzea, emaitzak kontrolarekin. Arropak, zapatillak, nahi mendiko parafernalia guztia, zeataketak izan den, nik nire atxaren piolet bat nakan, prehistorikoa, ia Tamiran ekarritakoa, urrezkoa, guretzako oso xelebrea zen. Garenkoak ikusten duzunean, oazten zera zeataketa dauden, ez arropa bakarra, dentro de kampainan barnean erabiltzeko zapatillak. Noa nire ditxeko. Hortxe doa kontua. Gauz guztiak zertxo bat hobetzen dute, zenbat. Ikusi dizute hor. Hori da maila. Egundekotan zer, irutikan gutxiago, irutikan pena. Beste momento batean, gazteago eraikuntza prozesuetan, asko hobetu dezakegu, egundekotan, 10, 20, agian bai, 30, agian ere bai. Gailurre egizten zenean hor aldaketak ezer gutxi da. Baina ez dago bakarra emaitzaren artean, baita ere osasun artetikan. Hau da, galdera bat egiten dut nik askotan. Zapatilla batzuk erosteko prest gaude ordaintzeko 100 euro, edo 200 edo 300 euro badira. Eta badakizute zuek ze hanka mota dezuten? Normatik badaki ze hanka mota da? Ez dut tronador edo supinador eskatzen, Ez dut, griegoa, karratua edo egipzioa. Oso jende gutxi daki, eta ordainduko ditu 100 euro. Beste gauza bat, zapatillaren zonak zergatik aretzan behar dute beltzen. Ez dakiku guk gure babak, korrikan sortzen diren babak, erredurak direla. Eta horiek sortzen direla, rozamientuaren poderioz temperatura igotzen dela, eta zapatilla beltzak jasan egiten dela temperatura hori. Gatzetinak. Gatzetinak 6 eurokin ordendu dezakegu, erosi dezakegu, gatzetin berezi batzuk. Hiru Eskozia sin costuras blanco. Hori da behar bat. Ez da gauza komplikatuak egiten. Hor badira 11 kontu txikiak osasungarriak dira. Oso erreki bukatzen duzu Beogia eta joaten zera Astigarrako sagardoak. Ados nago, ordu batetik pasada ondoren. Baina, horako hanka, bero egineak, kistun inflamazioak galtzen ebetzarekin. Euskadi, denak poitoro zabarra gaude, eta orduan horre beltza disimulatu egiten. Ikustu dutenean, Donostiako tropelori beltzez jantzita ez dut hau, sartu zaitu. Gu badaukagu jende adimentsua, horren kontra mezu bat bihatzeko berdin da. Teknologia, metodologia, gizarteak onartzen du. Gure gizarteak onartzen du aspalditik. Guk izan dugu munduan zehar kirol global bat, gero desagertu zena, Cesta Punta aurreko mendean mundu guztian edatzea bat zegoen. Segurazki ez kirol bezala bezala, postu puntuare bat. Baina mundu guztian zen, jaiara iretzen da mundu guztian. Zu Filipina juntatzea eta jaiara iretzen dago. Estatu batuetan ere bai, hori zen, gure hori eta beste bat. Onartu dugu kirol globalak. Hortxe daude, Gipuzkoan sartu ziren Irun eta Donostiko tarte horretatik, eta Bizkaian etorri ziren Getxotik. Zeren Getxoko jende aberatzak bere semeak
igatela potentzian estudiatzea eta antzetik botatzen ziren kirol globalarekin. Beste urratzatzen da. Gauzak zentzuz egin. Gure horiako. Zuen arloan, teknologiak sekulako garrantzia dauka, baita jantziak, ez da hobetze aldera eta hobekuntzara lagundu da bienak, dudagarek. Nik hor, teknologiari lotuta bereiztuko nituzke, batetik ekipamentuari lotutako teknologia eta bestetik gaur komunikazioa lotutako teknologia, ez? Ekipamentuarekin zerrikusia daukienak, nik ustetek injabela bere ekarpena, ez? Gaur Xabierrek aitzatu dago moduen gaur inorrestoia egurrezko pioletarekin edo inorrestoia narruzko bota dobliakin, ez? Hori bentaja da, horrek aukera asko zabaldu ditu mendixen, garai baten oso zaila ziren gauzak errestu edo erosua bihurtu ditu, ez? Gaur egun ez dakit kongelazioak eta gero eta aukera gehiago dau ebitagoan izateko. Badauko ditugu kaltzetik kalefaktauak, badauko ditugu oinetako kalefaktauak, hor bada, alako garapen bat eta bada aukeria. Gertatzen da, Xabierrek esaten duen moduen, askotan teknologia erabiltzen du, baina zentzua, ez? Eta igual kaltzetik kalefaktauakin joan, espazara hidratetan eta espaitxozu lau detaile zaintzen, alatabe, segurenik, atzamarrak edo gehiatzak baltzitzu eta bueltatuko zara, ez? Hortaz, horrek bai ekarri dau, alako bentaja bat, gauzak, erreste bat, ez? Baina ez otuzte izendanik hain determinantia. Gaur konparatuko bageu, gaur egun eguneko hogeirik onenak egiten dituen aktibidadiak, oindala 25 urte, itxezien eguneko hogeiko aktibidadik onenekin, ez dut hainbesteko diferentziarik bilatuko. Nik uste dute alpinismoko garairik onenetarikoa, hori 90 hamarkada horrek izan ziela, izugarrizko adoriokien mendizaliak, oso jente gogorra zan, sufridua, sakrifikaua, eta garai hartako materialekin moldatze ziren ondion gaur egun sinistiak posteite jakun hainbat igoera itxeko, ez. Gero bestia komunikabideen komunikazioen teknologiak eduki dauen aurrerapenak nire horrek eskatutena. Batetik izugarrizko bentajia da, gaur egun horrek aukeri egiten duzku eguraldi partiakin kontau izateko, ez? Eta Himalaian edo Patagonian izen, gaur edozin lekutatik satelite bidez interneterako konexioa daukagu eta horrek eguraldi partiakin kontatzeko aukeri egiten duzku. Eta hori, uste dut izen dela azkenengo 25 urte honetan egondan aldaketarik handixena, ez? Garai baten presioari begira pasatzen geuen eguna eta presioak gora egiten geuen momentuen, motxiliain eta gora urteten geuen, baina, klaro, askotan, 4 ordutara, goizeko igual ordutxetan urten, da goizeko 6etan bueltan etorten ditzen, eguraldia aldatu zalako. Edo urrengo egunin, edo 2 egunetara, ez? Eta, klaro, horrek ekartzen egun sekulako neke fisiko dutixa, ez? Gaur egun, optimiza guten dugu, eta gure rekurso fisikoak bideratzen ditugu, benetan antizikloi garbi badauen egunetara, ez? Eta, justo, eguraldi parte hon bat sartzen danien, gorputzaldi hon baten, aukera hori jokatzeko modu eukiten dugu. Hori bentajia da, baina niretzat aurrerapen honek ekarri dau bere pega edo problemia bai, eta da, azken baten komunikazioaren esklabu bihurtu gaitu, ez? Gaur Twitter dala, Facebook dala, web horrixa dala, gehiago arduratzen garen, kontaktu bioenarekin
benetan ikin gabitzenarekin baino, ez? Eta nire horrek izugarrik eskatzen dago, ez? Azken baten guk burua eruen dauen helburu horretan jarrita bilegeuke, ez? Zentro eta eguniko bitzake, eta keskatzen hau, ikusten dutenien jentia arduratu hau, hori, Twitter eta, gaur egungo sare sozial honeik elikatziarekin, benetan, mendire eruen dauen helburuarekin baino, ez? Eta denbora gehiago dedikatzen dutzo teknologiari, entrenamentuari baino, eta denbora gehiago dedikatzen dutzo teknologiari, ez dakit, ekipamentuen, kilo bat edo kiloterdi pixua gutxitziari begira egotia baino, ez? Eta, zaten oso, ostras, ez dakit oso bide honetik goiatzen, ez? Ez dakit ez gaten, benetan, esklabutza horretan, ezote duen, mendixaren kalterako inbia, ez? Hortaz, gauza lan moduen, berriro be, uste zentzua da, importantia, ez? Benetan, teknologisa horren bentajak erabili, baina modu egoki baten eta modu arrazional baten. Bueno, norbaitek zerbait esatia gure badago, mikroa prest dago bai, Eso, bai, Oin azkeneko pare bat urteetan bereziki, hor teknologiakin neontzat izketan, race trackerra, horrek zer esanare karri dago. Hor duntzan bereziki zuetzat Alberto, abertze pentsatzezu teknologia horren ingurun. Egin hor txikonen zea hortan horra gaiurre eritxizan noez, oin azkenaldin Alberto zerain egin, orduan ze pentsatzezu teknologia horren ingurun. Ni lehenengo aldiz aurten erabili dut, eta ze da, ez egunero eta gutxi euripez. Ez dakot interesik ze jatetxetan bazkaldu dugu ninok jakiteko, edo eta ez dakit komunera noiz joan gazen ninok jakiteko, ez? Bado jentia, horri importantzia egiten dutzuna, eta race trackerra hortarako, egokisa da, ez? Azkenien, zure movimentu danak satelite bidez registretan ditu, GPS bitartez, eta hortaz, etxein dauenak, ikusi leike zure movimentu guztiak, ez? Eta, hori bai da, ez dakit, patrozinatzaile bati begira, publiko bat engantxetako modua, ez? Izaleike. Mendira begira, ze interes eukileiken, ez dut ikusten inungo interesik. Eunda 60-80 gramo edo pixatzen dau, pilak erundi die, gaztan biten die pilak, nik ez dut inolako interesik ikusten. Gero, kasu jakinetan, ez dakit, esperinetan bakarrik asko biltzen az. Eta, etxekuek askotan entendioten dut arduretu iten diela, etxera begire, bai ikusten dut interes puntu bat eukileikela, ez? Eta beste erabilpen batzutarako be, eukileike. Adibidez hor dauko, Alberto Zerainen kasua, ez? Ontxe oso fresko ondion eukiko buena. Hori etxekuentzako, putada handi bada, ez? Horrek dakarrena da, seinali emutia itxidauen momentutik ardura bat sortzen dela etxien. Eta ardura loezineko ardura bat. Bestalde horrek, emuten dutzu informazio oso erabilgarritza, ez? Justo azkenengo emisioa nun izendan, posizioa, trajektoria, nik uste dut, gero zer pasatu dan jakin izateko oso tresna erabilgarritza da. Ni nire kasuen oso modu egoista baten ikusita pixua. Eta istripu bat egiten got alako leku baten nekez urten got bizirik. Hortaz, bizirik ezpana gorputza bilatez igual jat. Eneuk erungo barriro. Eneuk erungo
patrozinatzaile batek espaduzte eskatzen badau, ingo balegina hori bekotxilan sartzen. Ez gaur adibidez, Alberto Txikoren, Alex Txikoren kasu hortan, dana azken nintzuen azaina hori edo hor pixaten borron, abintzuen hor teknologia horren ondor, hor hontzien komentario batzuk ez ziela hor nahi gapar bate jontzienen. Gaur gon, ez da. Azkenen igual xarma hori kentzen diote, nola racetrackerra ez da heldu puntaino, eiazte zuin, da hor komunidad aktivista hori esaten den modun danak kontra jartzen diez, eta puntaino higo, eta azkenen horrako zea baten gatio. Nik uste horreik, eztabaida horreik, hainbat web horretako forotan egiten din eztabaida di, edo tabernako eztabaidak, ez? Nik uste horrek ez dakola inolako garrantzirik, ez? Azken baten, ez dakik gaur egon, ni behintzat egona zen gailurretan, egona zela ziurtatu alizeteko ez daukete racetracker baten biharrik. Racetrackerra gainera teknologia askok moduen errore baten, muten dago, edo errore baten, rango baten barruen funtzionatzen dago, ez? GPS-iak eta moduen, ez oso exactuak, ez? Enbik eunien. Hortaz ez dakit, praktikoa betzeta jate argazki bat, testimonio bat, horre, euen, hor dagoen dion, Katmandun miskolei figura oso maitagarrixa ez, eta benetan kuriosua da, honek zenbat mendizale harrapatu dituen guzurretan, eta ez, racetracker baten jarraipena ina, ez, testimonioekin, lau galderain, eta haren erantzuna, xerpa batek kontadutzonarekin kontrastau, eta beste mendizale batek ikusi dauenekin kontrastauta, jazta, ez. Hortaz, dakit, askotan, ez nago horren kontra, racetrackerraren kontra, esan dutzut, badauko ju bere alde interesgarrixek eta bere erabilpena bera, baina, bueno, nik pixua bereak eta nik gura dut 180 gramo lumatan eruen, lumia berua da, eta berua nik eskertzen duten zerbait da. Eta beruak ekarri lehike, atzamarrak baltzitsi barik etxera bueltan ekartia, eta hainba gauza, ez? Hortaz, egun biltzen gare, ez dakit, lumazko oso bati 80 gramo begira, ez? Edo 50 gramo begira, hortaz, motxila bat erosterak orduen, gramuak begiratzen ditugu, hortaz, gero racetracker bat eta bi pila joku jasotia, ez dakit, niri tripako mina emoten dut. Erregasko. Bai. Zuzenean horretzuten da? Bai, horako tonuaz, bai. Ni galdera bat, Xabier egin elikadurari buruz. Eta oin badabiltzan marka guzti hauek, gela, barbita energetikoak eta guztiarekin, hauekuntza bat egon zan ebai guzti dutan. Baina zer eritzidaka produktu guzti hauek eta nola erabiltzen duen oinarrizko kirolari xumea. Bueno, pentsatzen dut, Alberto kaipatu duen, baina negozio askotaz handiagoa da. Hau da, guk normalean jende arruntari gomendatzen diogu etxeko gazura. Hau da, ura, azukrea, bikarbonatoa, gatza txantxa bat eta limoi zuko bat. Segurazki ez du kaja horia eta berdea argiarekin edukiko, merkea da, baina oso ona da. Eta gehienetan nahikoa. Hortikan aurrera gehiago badira? Bai, badira. Eta urten ere munduko saio hori, munduko rekorra maratoian 2 ordutik angesteko, hor badago gauza berri bat, segurazki erabiliko duguna, goi mailako kirolariarekin, eta bere koste bat izango duguna, hemen aipatzen zuten zapatiaren kontua, zapatiak ere ikusi berute hau da. Hori hortxe dago, baina astokeri asko egiten dira. Badira gauza oso arruntak, funtzionatzen dutenak, eta beste batzuk hor hobetzeko
dirua tendentzi edo joera esponentziala dauka. Ez da sumatorio bat eta zertxo bat gehiago bezikan. Eta gero askotan ez dakigu zer eraten dugun, eta zertarako eraten dugun. Gelaren inguruan berezikirik egingo nuke planteamendu bat. Eta da, guk barneratzeko eraten duguna bi arazo ditugu. Bata da, urdaietikan kanporatzeko gazura, piloloan, hor badago tasa konkreto bat. Oso zaila dela litro batetikan ordu bakoitzean pasatzen. Oso zaila da. Bereziki gainea munduko rekorretan saiatu dira hori hobetzen eta antza aurkitu dute zehozen. Eta bestea da osmolaridadea. Guk sartzen behar dugu likido bat osmolaridadea handiarekin, hau da, zearekin, solutu askorekin, gorputza sartzen da, urberatik enarteratzen da, eta egiten duela da, gorputzatik ura zurrupatu, kendu. Hau da, helburuaren kontrako planteamendu. Horrexegatik gelak oso osmolarak dira. Zergatik erabiltzen dugu hainbeste gelak? Gehienak txirindularitzatik etorri direlako. Eta txirindulari moduan ura ez da hainbesteko muga. Hau da, bidoi bat eraman dezakete eta hartzen dute gela eta edaten dute ura. Baina hori korrikan edo futbolean edo beste kiroletan oso komplikatu da. Orduan, gelak egin behar dira uran urtu eta barneratu. Gure muga fisiologikoa osmolaridadea da. Egin nahi nion galdera bat agertu da, jake dakauen induzare bat, mendiari guztu galdera, hiru galdera dian, baten egingo gana. Lehenengo, zergaitik ez du inor sekunde behigo ebestak ialdeko guztulearen. Gero, bigarren galdera da, enbezterako da monzoia non udan inor ez da usatzen ebestak egotuko, eta hirugarren galdera da, hau italiano hau errezketatzen zenutena ezengo ez zuten, zertan kontua? Asko, puña. Kontu asko. Lehenengo bi galderai sentitzen dute, baina ekialdetik igota dago eberizta, bi bide badaz. Oso zailak, arrisko handikuak, baina igoda eberizta ekialdetik berritan. Gero, bigarren galderia, Monzoien zergatik ez da nigoten eberizta igota dago Monzoien, Monzoi garaixen. Igoera esanguratzuak inedaz. Loretan egatrogaletek, jorben korredoria, 43 ordudan igota jetxin eubinien, agustu nigo eubien, Monzoi bete-betien. Euskaldunak katalanak, eberezta igo eubien, 80 ez dakize urtetan, iparri xuritik, Monzoi garaixen igo eubien, Oskarka diatx, tarteko sala, gero oxigenoa erabili, oxigenoanek igo eubien, beruzkotan oxigenoa erabili behar izan eubien, baina Monzoi denboran izen zan. Monzoi denboria ez da seguruenik egokizena egoi xuritik, baina iparri xuritik, zenbait kasutan, baldintza oso gogorretan, baina egoizen da. Mesnerrek, 80. urtien eberezta bakarka egoen niebe, Monzoi denboran egoen. Beraz, igoera asko da Monzoi denboran. Gero Valerioke kontu euken edo ez, nik ez esango neuke. Ez esango neuke. Gauza honei lehen etzin gertatzen, nik uste eta hau pentsau ezineko kontua zala, ondala 25 urte, mendira mundu guztia taldien joatezan eta taldia lagunekin osatzezan eta laguna inoketzauen mendixen izten. Gaur, gizartia ikaragarri aldatu da eta mendira joateko modua bai. Gaur ez da erresa mendirako talde bat osatzia, bakoitzak, bakoitzak bere bizimodu dukiko, baina gaur esan lehike askozaz okupatu bizi garela eta nik uste beste balore batzukin bizi garela. Hortaz, ez da erresa lagune topeti mendire joateko eta, badaz enpresa batzuk
nazioarteko taldiak horranizetan dituenak, eta hor elkarrekin ez di ezagutan, ez dakit adizkidetasun loturarik, eta hor, tokitan die kasuek, Valeriona moduen, bakoitza hori danak talde baten barruen, baina bakoitza hori bere kontura, eta mendikua bakoitzak egiten da bere erara. Kasu honetan, nik atentzio eguzten, ze hori izan, olako bide normal baten ibili barik ebitzena, eta atentzio eguzten, kanpalekuetan, tienda oso txikitsuek ebalten ditu jentiek, persona baten dako tiendak, hori lehenetzan ikusten. Dendak izete ziren, gutxienez 3 lagunekuek edo 4 lagunendako dendak, eta gaur erabat aldatu da planteamendu hori, bakoitzak egiten dau 2 kiloko tiendatxo bat, eta bera eta gutxi gehiago kabiruten dendia, Hortaz, Valerion kasuen, toko zan, bakoitza bere tiendiakin, bere sukalde, bere kontuekin joan deuela, eta jetxian, bakoitzak esnatu zanien, trastia jaso, eta berutza joan ziren, eta Valerio gelditu zan. Niri horraino oso ulergarri xetexat. Valerio 26 orduko jarduera bat ineuen aurreko egunien gailurra inalizeteko. 26 orduta gero, iritsiko zan tiendara, sartu zan losatuen, eta honek ingo zituen 15-17 ordu. Claro, esnatu zanerako bakarrik aurkitu zan. 7.000 metrotara. Horraino nik hori entendiru leike, ze, gainetiko jentiape, ez daki gaizki dauen, ondo dauen, eta, bakoitzak esaten dauen, noi ni harritzen dagoena da, urrengo egunien, beste talde batek, igeuela gora. Beste talde batek, igeuen 7.000 metrotara, Valerioen leku berera, 8-10 laguneko talde bat, han gaua pasatu duen, eta Valerio etzan gai izan, edo ez dakit lo jarraitzen duen edo zer, baina bentsat Valeriok etzauen laguntzarik eskatu, eta etzauen inorekin berbaikein, horrek atentzin eguten duz. Baina 8-10 lagun horreik, urrengo honin gailurrera joan, eta berriz etorri ziren puntu berera, eta berriz pasatu duen gaua. Eta orduen be, Valeriok etzauen inungo bizi seinalik emun. Eurapean, tiendia hola ikusitia, etzauen begiratzeko molestiak behartu, baina, eta, klaro, talde hori urrengo egunien jetxizan eta Valeriokan jarraitu duen, beste 2 egun. Hortaz, nik ez dakit, nik ez dut ezer ulertzen. Oso gauza kuriosue gertauzan, baina kontu gutxi, Valerio, hori seguru. Hainbeste egunan nila gero, edan barik, jan barik. Bueno, beste gai bat, gai nagusi moduan elikadura, zu, Xabier, nutrizionista zara, zein elikadura mota da aproposena, kirolariek hobetzeko, dietak 1000 daude, eta hor badakit esan behar diazula bisok, zentzuz hortan bebai, baina ondo jatea, zer da ondo jatea kirolari batentzat? Denetik jatea, pixka bat denetik, ez gauza espezializatuak. Gure ohiturak oroan ez dira bat ere txarrak. Kirola egiteko ze handitu behar dugu edukin aldetik bat, prinsipio imediatik bat, zertxo bat gehiago karbohidratoak. Denatakin kontua da. Gero karbohidratoaren barnean, erantzun gluzemikoaren araguelan. Momento batzu, jakin batzutan, oso erantzun ona lagungarria da, rekuperatzeko, eta beste batzutan, pentsatu behar dugu beste erantzun luzeagoa erekin. Jan behar dugu era natural batean, eta albein badugu bertako gauzak beti hobeto. Batira proposamen oso teknikoak eta oso manipulatuak ez dutenak ondo betetzen bere funtsak. Eta gero gure gizartean ere, nik esango nuke, palatalidadea ere oso importantea dela. Hau da, zaporea, gure ohituran, Euskal Herriko ohitura nutrizionalak,
gauzorik balorea handia dute. Aldatzen ari dira gauza batzuk, hau da, leheno neurri batean jaten genuen etxean, amaren otorduak, eta denak dakigu munduko tortilla patata horrena nire amarena zela, norrearen abezela, dena daukagu hor badagoela faktore edukazional bat. Hau da, gure oitxurarekin asko lotura dagoela gure esperientzia. Eta gero, oan badago, ez dakit oso moda xelebre bat, eta da, alergiak eta intolerantzia. Hau da, soy intolerantea, no sé qué, intolerante en general o en nutricional. Eta biziko galdera. Eta gero, alergiko. Nik behin jaso nuen nutrikazte baten izan, que era alérgico al pescado. En general o en particular. Hau da, gauza konkretu bat, no, en general. Ea humian itzeite eta etxiz baina hori oso izkoa da. Oso izkoa da. Beste zeo zer gehiago importantea, banik, ate batetik burmuinaren inguruan. Denak dakigu burmuinak garrantzia handia daukala. Hau da, OMSek esan du azkeneko publikazioan que hay 2.000 millones de personas con problemas con el hierro. Hau da, ez da, norbatek arazoa baldin baditu burmuinarekin, horrexegatik ez da oso espeziala. 2.000 millones de personas. Beste arrazoi izango dira espezializatuko. Orduan, hori mantendu egin behar da. Hau da, kirolariak behar du hemoglobina gehiago, hau da, burni gehiago. Eta hori kontrolatu egin behar da. Une berean, gehiagikeria, hau da, kontrolik gabe burni hartzea arriskua badauka. Eta bereziki kantauri isuri aldean. Hau da, hor badago gaixotasun bat, mutazio genetikoaren ondorioz, eta burnia pilatu egiten da, eta ondorioa oso kaltegarria. Esaten da, 4 gramo burniarekin gorputzean anemia sakon badaukagu, hiltzeko zorian gaude, baina 6 gramorekin hiltzen gara intoxikazio baten. Hau da, burnia oso metal toksikoa. Hor, bereziki emakume gazteak, adin fertilean daudenak, eta arrasa luzeko karrerak edo gauzak egin dutenak kontrol pixka bat beharko. Azkeniko galdera, Madriden. La intolerancia a la lactosa. Claro, telebista horreak hartzen zea eta ikusten dezu propaganda pilo bat. Egia da, mamiferoak daukagula gure erapenean, amaren esnea barneratzen dugu, horretarako badakagu sustantzi bat, egiten duan disakaridoak, monosakaridoan bihurtu, eta azten geranean gauza solidoa jaten, hori ez da gehiago produzitzen. Baina historian zehar eta pentsatzen da azkeneko 50.000 urteetan aldaketa bat gauzatu dara. Eta da, gizak eta bereziki Europako iparraldeko gizonak eta emakumeak hartzaileak zirenak mutazio bat egin dutela. Eta mutazioaren ondorioz, momentu honetan munduko 30% berriro ere tolerantea da. Hau da, guk ez daukagu gehien bat arazorik esnearekin. Bueno, bale. 30% Suedian 89% ez daka intolerantzia. Japonek 10% dauka intolerantzia. Segunta nun dauden geneak, tolerantzia edo tolerantzia dago. Oso dut nahi genetik asko gustatzen zen eta oso lan politia dira. Ni intolerantea bat naiz, ez bina dute eraten ez gehan, hor txegun batzen da nahi arazoa. Zer da, obligatorioa edo derrikorrezatu behar dut edo. Oso moda, no, ez que soy intolerante a leche sin amigas. Ez da normalagoa,
puedes tolerar, bueno, galdera bat, no, y si le quitamos la lactosa a la leche, zertarako, zein da funtza? Beste gauza da glutenaren kontua, eta beste gauza momentu honetan oso moda dago la intolerancia particular a la leche. Zure gorputzak aizera iman urratzen, zartu? Ez dakit, neure esperientzia ekarria ez, eta bueno, Xabierrekin ikasteko ukiduten aukeria esker gainera. Ni bai, azpimarratuko neuke otordu daudekon importantzia kirola in eta urrengo ordu betien, ez? Ze garrantzia daukon erabili ditugun energia deposito horrek berriro berriztiak eta prozesu hori zela ikendan, ez? Zein garrantzia daukon kirola bukatu eta ondo hidratatu eta alik eta azkarren karbohidrato eta proteina aportazio egoki bat ikiak. Uste dut, niretzat bintzat hori deskubrimentu bat izan zen, urrengo unien berriro bieneuen txispa eta energia hori eukial izateko, ez? Ze hori letxuga eta barak janda, ez da karaten, ez? Bai, egun baten urten gozu, nerbixo apur batekin, eta bigarren egunien bebai, baina benetan intensidade altutara kirola iken gozu, horren reposizio bat eskatzen dago, ez? Hori batetik eta bestalde, kirola ikerak orduen be, energia iturri zen kontzeptua be, apur bat garbi okitzia, ez? Guk mendixen oso metabolismo alternanti erabiltzen dugu, ez? Ez da guri, ez da intensidade kontinuo bateko kirola, momentu baten anaerobikoen egon geike eta urrengo reposuen, ez? Remisio baten gazelako laguna aseguratzen, edo eta ez dakit, beste motibo bategatik, ritmoa jetxi dugula, terrenuak alako aukerien goten duzkulako, ez? Hortaz, importantea da jakitia, benetan, gure aktibidade horretan, energia iturri izan noiz dan grasetatik datorrena eta noiz dan glukogenotik datorrena, ez? Eta kontutan garbi duena da, glukogenua amaitu iten dela. Glukogenotik sortzen dagoen energia. Grasatatik tiraka goiatzela, hori infinitoraino luzatu behike. Hori luzatu ingeiken bilur baina glukogenoak badauko bere muga jakin bat, ez? Hortaz, nik uste dut bi kontzeptu oinarrizko, uste dut oso lagungarri zen diela modu txukun baten eta gustora iteko kirola. Ez da gauza pestosu eurik, kirola ikera urtetia hankak astun sentiruten dituzula edo gorpuz txarrakin urtetia moduko hori. Nik hori urte askotan bizi izen dut eta goizetik badakitzu ez dauketzule nerbixorik ez talak egun egokixak kirola iteko eta inin diozu, ez? Eta gogorra da. Eta hori, bi gauzatxo zain duta, uste dut, bueltea mulek isola egoera hori. Xabier, eta kirolain ondorengo zerbezatxo fresko hori hona da. Ni naiz garagago saltzailea, gustatzen zait. Nik beti aipatzen gauza bera. Bukatu ondoren, gorputza egoera berezi batean nabitzen da. Ariketa luze bat, astuna edo intensidade handi edo ertainekoa, nahikoa da gure gorputzaren temperatura igotzeko. Deshidratazio bat sortzeko. Gure glukogenoaren depositoak murrizteko. Gure gatzak galtzeko. Bukatu ondoren hori rekuperatzen behin badegu, ordu bat eta ordu terdi beranduago zerbeza bat bai, agian bigarrena ere bai, baina denbo bat behar da. Hau da, hor
gure gibarra sobrekarga handi bat dauka, gure gitxutinak ere bai, eta zerbezak ez dio lagunduko prozesu horretan. Beste gauz bada horreri buelta eman, eta gero bat zerbeza bat atzea da. Eta gero batzuk oso modernoak esatzen dute zerbeza, eta beste batzuk esatzen dute, eta ardua, 2 dedos de vino sí, 2 dedos de vino no. 2 dedos de vino sí, 2 dedos de vino no. El veneno está en la dosis, hau da. Eran txiki bat bai, zentzuz. Bueno, beste norbete galderarik, 8:20 die, ni bestela beste gai hola orokor bat plantatuko dute, baina kirola eta adina. Badauka adina kirolak. Zu, Alberto, gozelente ontsa zau, zure sasoia alderik onenia. Ez, koño. Hori neure burua esaten dut zara. Baina, seguro, Xabierrek kontrako esango lehute, ez? Bai, azkenien esfortzu probak iten dienien, hor datu informazio objektiboak urteten dago, ez? Eta ez nago nire sasoirik onenien. Baina betikua da, guri ez da segundu bat burrukatzen dagoen kompetizioa, guri ez da beste baten kontra itendan kompetizio bat. Hortaz, guk hor badauko margen nahiko zabala. Eta gero gurera, suposatzen dut beste kirol guztitara bera, baina gurera esperientziak gaztetan iguale badaukotzune injar hori oin galdu dozuna, seguruenik ez daue suplituko, baina esperientziak asko laguntzen dago. Eta nioin gaur da eguna, benetan entrenamentu progresibo hon bate inja gero, asko kostatzen hori rekonoziuten da. Formi hartzia, 25 urtekin, 2 astetako kontua esan moduen, hilabete pasa bidot forma itxurako bat hartzeko, ez forma hon bat hartzeko, baina itxurako bat hartzeko hilabete pasa diot. Baina gero, behin forma hon bat lortuta gero, esperientziak ikaragarri laguntzen dut. Ni mendixen gaur da eguna, askozaz, ez dakit, lehenbesteko ondo sentitzenaz edo hobeto igual esango neuke. Esperientzia horrek askotan zenbait konpromisuzko terrenotan laguntzen duzko energia gutxiago erreta pasatzia. Eta hori, psikologiarekin be, usteot oso lotut edo hiela, ez? Zenbat eta tranquila ufan, konsumo gutxiago dauketzu, ez? Eta nik hori argi eta garbi nabaritzen dut. Ez dut leukiko, lehen neuken esplosibidadia ez, seguru ez, lehenko potentzia ez. Baina, erresistentzian bai uste dut ondion gauzak egoki inezkero, eta hor, nik CPT-en nirekin daukien pazientzia eskertu baino ezin jotin, baina bai ikusten dut edadien, kaida vertikala izen dierrien, forma kaida hori, modu paraboliko baten iruen leiken zerbait dago uste dut. Orain dira egun urte, bataz besteko bizitzaren esperantza 45 urtekoa zen. 80 urtekoa da. Eta kirolan ere gauzoriek luzatu egin dira, bereziki arraza luzeko kontuetan. Abiadurako eta gutxiago, horre ere luzatu. Zepetea segurazki, Alberto topo egin du Jesus Ángel García Bragadorekin. 50 kilometro martxan egiten duna. 7 joku olimpiko. 46 urtekin. Oso gogorretan, beti oso gogorretan. Azkenek urtetan, jetxe egin diregu, intensidadea, eta volumenare bai. Ikusi behar dugu, ze frogan noiz egongo da, leheno egiten zituen 50 kilometro urtea guain, batekin nahikoa da. Gauz horiek konturatu behar dira, baina gizaren mugak aldatu egin dira.
bataz besteko estatura zenbatekoa da Europako gizartearen? Asko aldatu da. Zenbait kiroletan jendea askotaz handiagoa da. Horrek ez du esan nahi Espainiko selekzioa, saskibaloko selekzioa oso korrelazio ona daukara Espainiako estaturarekin. Espainia segurazki Europako herri txikienetakoa da, eta saskibaloian aurren edo bigarren edo hirugarren gelditzen da. Baina horretaz aparte bizitza luzatzen ari da. Eta jaitsiera hori gainera denan artean poliki-poliki egiten. Bueno, nik azkeneko gaia plantatuko, eta ja kuriosidade izango da, Mondragon linguak antolatu da gaurko saioa, eta hizkuntzen erabila gara. Gaur egun ez dakit zein dan kirolarena munduan, arloan, erabiltzen da hizkuntza. Orain dela urte batzuk, ziur aski, frantsesa eta ingelesa izango zirela erabilienak. Gaur egun, zein da joera? Zein hizkuntza erabiltzen da kirolaren arloan? Alberto, zure edo Xavier, iso. Ni hasi nintzen garaian, Leopoldo Franco, frantsesa, ni arraunean asko mugi izan du naiz, arraun olimpikoan, lehendabiziko federazio internazionala arrauneko izan zen, Italian sortu zen, eta hizkuntza ofizialak ziren frantsesa eta ingelesa. Azkeniko urteetan, ia ingelesa soilik erabiltzen da. Naiz eta bi hizkuntzak ofizialak izan. Frantziarrak ere ez dute frantsesa erabiltzen bileretan, ingelesa. Horretzako sorpresa da. Eta bestaldetik, aipagarria da espainolaren erabilera. Aipagarria da. Hau da, munduan zehar, badira nazio asko gaztelera dakatenak, eta badaude baita ere beste gizarteak espainola ikastenari direla. Hori hortxe dago. Normalean, munduko txapelketetan 3 hizkuntza erabiltzen dira. Bata nazio antolatzailearena, eta gero ingelesa eta frantsesa edo espainola. Kuriosidadea izan ziren Barcelonako Joko Olimpikoa. 4 hizkuntza izan ziren. Hori ez da errepikatu. Zamarantxere hil da, baina erabiltzean ingelesa, frantsesa, espainola eta katalana. Eta hori nik pentsatzen nuen finkatu egingo zara, baino ez. Eta gero jendeak beharraren poderioz guk erabiltzen dugun hizkuntza da gaitasunarena, komunikazioarena, ez da hizkuntz filologoarena. Behar duguna da, bote bat aldatu, edo ordutegi bat jakin, edo masajista baten kontatu eduki, edo medikamentu batzuk erosi herrian, eta horretarako jendeak oso horretan da. Gero eta gehiago, leheno ingelesan nabarmentan ari eta gaztera dutzat, baita japan. Gurien hizkuntza transversala inglesa da. Eta, bueno, inglesa da, baina ez modu, esan digun, akademiko baten. Gu joaten garen lekuetan, normalien bertako jentiak eskolara joateko aukerarik ez da eduki, eta alfabetu bako jentia da. Eta honik inglesa geuletxe mendixen ikasi dauen. Hortaz, bueno, mendixen ikasi dauen artien ondo moldetan gare. Problema izaten da, benetako ingles hiztun batekin elkartzen garen nien, ez? Ez guk ez ulertzen dut zau eta Nepali edo Pakistani xape ez dut zingartzen. Zaten da, ze gaizki berroiten da. Hortaz, bueno, guk hor eukido alako erosotasun bat, ez? Kontratatzen ditugun porteadore, sukaldari eta barrekin. Hon pasata jakuna da, honi jubilatu nila eta euren semiak hasi dira mendixen lanien, eta semiak ja
hanbe progresua naiz eta hemen aldien poliki joan, jauki daue eskolaratzeko aukeria. Eta bai Pakistanen eta bai Nepalen inglesa, euren nepalierakin edo urdueraekin batera, inglesa hizkuntza ofiziala da. Eta ja eskolatik inglesa ikasi jaratuz. Eta ja, zigare problemak eukiten bertakoekin bebai. Eta ja, hori gutxi balitz, ni benetan humilen dauena izen da Isaac Ajon, Xabierren laguna, eta Pakistaniko Josebaiarako mutil bat, 7 urte Euskal Herria etorri zana, eta Zornotzan sukaldari lanetan iken da, Jauregi Berria jatetxien, eta mutil honek iken ditu, berak etxetik ikasila iken dau Baltiera, guk euskeraz egin behiken moduen, gero eskolan ikasi euen urduera eta inglesa, 3 hizkuntza, eta hori 7 urte hona etorri ja, erderi ikasi dau geuletxe, txako igarri behiken. Baina ezke hori gutxi ez eta ikasi dau euskeraz, baina hola, sinistu betzeukien ingo moduen. Eta gainera zela, pisua beste 3 pakistanekin konpartitzen dauen, eta 3 pakistani honeik punjabisa die. Eta, Pakistanen 23 hizkuntza edo daukie. Punjabisak eurena daukie, eta ez dauko zerrikusirik baltirarekin eta urdurarekin bez. Mutila punjabieraz behia egiten dabi. Osea, eskolara urte gutxi batzuk fanda, mutilak egiten ditu, astu jantzen badia. Urduera, baltiera, inglesa, erderaz, euskeraz eta punjabiera. 6 hizkuntza, baina hola akademikoki. Hortaz joden, hizkuntzak ikasi bide. Ez dago ezinik, Honek nire irakotzi duz, dana dala, entrenamentua moduen, interesa jarri, esfuertzua beharra bebai, baina, inglesakin uste dut, geixen hori daukogela, eta beste zenbait hizkuntzakin bebai. Hortaz, Zelan esan duzu ditzen dara? Mutila? Ajon Isaac. Ajon Isaac, igual Mondragonikak apuntatu esiele izena. Datorren urtien berak nahizi dago, izan bene. Beste aukera bat ere on badago Jauregi Berria jotea pasatzea. Zugaldari Bueno, Xabier eta Alberto, espadago beste galderarik, badago. Niago galde bat ekipamentuan inguruan, zuk uste hori txosula tienda de kampainan lo, hori egia da edo ez? Tienda de kampainan alturan simulatzeko, hori nota dozu efektua edo ez? Ez, urte baten ingeuen kamara ipogariko baten probatu balde. Ez dozu itxen? Ez, nintzau ez. Hori oso gogorra eta tristie da. Guk bai, atletarekin egiten dut. Eta notatzen da asko... Gauz guztiak bezala uztartu egin behar dira kontzeptuak. Eta hori lotu behar da entrenamentuarekin, bestela ez duzen. Hor diferentzia bada, gure eta euren kirolarixen artien. Euren kirolarixak ez dauki alturara joateko aukerarik, hortaz, zenbait parametro lantzeko kamara ipogariko honek erabiltzen dituzte. Gu gure kasuen probatu geuen aklimatazioari denporia irabazteko modu bat moduen, baina konturatu ditzen aurreratzeko zuna astebeteko kontua dela. Gu ja berez alturara goia, hortaz alturan hobeto da, altueran astebete gehiago emutia aklimatazioari etxien hilabete kamaran loiten egotia baino. Kamaran loitia, ez dago ezabatzen hartien, bakarren loitia esan gure da, eta gero, zaratia eta hausen komodu da, leku itxi bada, eta ni bentsaten dutzen guretako, gure kirolerako, mendirako, enutzen ikusi. Egize da gero, norbaitek Kilimanjarora, Akonkaguara, joan gure izan ezkero, viaje horrek oso egun gutxitan antolatutako viajeak izaten diez, Akonkaguara 3 aste barruen, eta Kilimanjarora igual 15 egun barruen, ez? Hor gorputzak itxak emuten
denporarik aklimatetako. Eta hortaz mundu guztia joaten da edemak, hortxe, edemen mugan, edema cerebrala, edema pulmonarraren mugan, eta edemaseko buruko minakin, eta oso esperientzia ederra izan bizana, astebete gehiago emunezkero, oso esperientzia desagradablien bizi daue asko. Hortaz, horrei begira, bai betztajat izaleikela bentaja bat edo erabilgarritxak kamara sistema hau, bintzate, aklimatazio punto bat irabazten gozu, mesederako da. Baina ez ahaztu, horrek oxigeno kantidadia geizten dutzula, baina presinua ez. Hortaz, klaro, aklimatazioen gudokoen problemea batetik hipoksia da, oxigeno gutxi hau daukoela, baina bestalde presinua bebai, presinio diferentzia. Hortaz, presinuarekin aklimatatu alizateko, Espainia guztien usteot kamara bakarra dauela zanku bateko errendimentu altuko zentruen, eta horreik ez da bidera garrixe mendizale baten dako. Hortaz, guretzat ez da oso interesgarri. Ikusi dezuten bezala, Alberto ondo menderatzen du bere analitikaren historia, bere presio pastialarena, eta pentsazazue bere 20 urteetako esperientzia guztia tesi doktoral batean publikatu izan dela Euskal Unibertsitatean. Hau oso gai menperatua dauka eta kasu. Nik ekiotena da, 20 urtetan CPT-en zerbitzu askotetako suertia, eta horretaz, hor daukie urte guzti honetako dokumentazioa eta hortik tiraka, baina estudio hori ez nina zelako kirolari aparta. Beste norbaitek galderaren bat. Eskerrik asko Xabier eta Alberto, eskerrik asko Mondragon Linguari, eta zuei danoi, noski baietz. Eskerrik asko. Argazitxo bat atarari gora. Baina lehen, egin nahi dugu argazki bat, ebili ordez hemen egiten fotokol, egiten bino batera, hemen jarriko dira hemen gure artistak, Alberto, Gorka eta Xabier, eta beste guztiok atxean. Gero, batzuek egin duzue, izen eman duzue interneten bidez, argazkia eta linka nahi duena, hemen utxik zute txartel batzuk, boligrafoak, izena, abizena eta posta elektronikoa jarri gero bidaltzeko. Etorri, eserez.
Bueno, es que